Danentzat zabalik zegoen toki bat zan, hene handeko gaur egun pinta bat eginda badetziek fatxadan, oizuak goratzeko, gauza batzuk. Zeganera esaldi bada, Julenek buruzko epeketan ezabana. Aetzia ez da nirea, baizik eta herriarena, eta herriarentzat zabalik dagoz. Gutxi batean hori da esaldi hori. Jente askorentzat izurretako baetxe referente zan, sentidun eurek zeukaten olako zalo bat, eta zabalik zegoen toki bat ezekieran, edo zer usatarako erabilte zan. Erabilpen hortan esan izaten bakare, izurretako jentintzak. Baizik eta babatzara bat emea eta non, eta izurretan ego dugu, eta zorrontzako etorten zanien edo bergarako esango dut, lorrosoko, ikuste bainen eta ino, joder, eta hau, zente hortan, esan zen herriko txoko bat, edo herrikuntzako txoko bat, edo gaur honoki aldugu, azken esan espazio liberau bat, baina edozen personak erabiltzeko, edozen personak askotan lobe aneite bien, hori zen Julenek aukiban salaketa burro zen. Behen ezien edozen personak, trabiartan edozen personak esango dugu eskapa dute, edo izintasunin ibilitako jenti loitxe bala eta egote zala eta kompainia. Eta beren ez izala punto referente bat. Eta horrezen jente askori, duramo, joder, es que vosotros tenéis salón. Claro, eta guk amasi urteaz, saloi jaukik eran, guate egiteko, tokiz jaukiten gendun. Ez que ibili bier, beste batzun buduen, ez dakit noren aiken noki eskatzen. Hortan, bat zegoen, espazio bat aukikie, guzon dizida, eta kontu bat ezara zer galtzen dan, orain, saloi hori ezagartuta benien, zer galtzen dan galdukeran. Zente hortan, ez teko zunien, dinosu, ostras, txorra bat zan, pontakari bat zan zaloie. Lau hor bat, eta ganera, beti gure hartien azarrez, ze ez tozu garbentxo, ez da, bien. Bina, beste, ez teko zunien, ez teko zu diskusiorik, bina, egurtako plazak garbetzen ebizu bazarrak. Ez dago, eta gero, epentazu bat dago, bale, beste historia eta beste rollo personal eta errezan abadetzia ere pentsu jente askoren, egurtako jente askoren barruen abadetxe bakar gezala erre, gauza asko errezirela.